Nahi duzu? Sandwich bat nahi duzu? Sandwicha? Baina Zuriñe janda janari da. Bezetala o mistoa? Mistoa? Ondo dau, Zuriñe eskerrik asko, Bueno, Reyes, kontatzen zen igun, hizkuntzetarako bai badukazula nolabaiteko erraztasuna, zu euskaldun berria zea. Zu lasai, zuk jan. Etxean bezala, zure kaxa, Reyes. Zure kaxa. Eta euskaldun berria zara. Hombre, ze azkar? Ja preparatuan neuke. Honek ezaka trampaik, ez? Ez. Ez que beldurra mate. Nahi dezu probatzean nik lehenbizi? Lasai. Ibanena ez te probatu. Ziatuko. Claro. Guasoa. Bueno, a ver, jolazte etorri gara, barkatu, gure afaltzen nahi gehala. Orduan, zu euskaldun berria zea, noiz uste dezu... Jan, lasaien nahi, era? Lasai nago nire, Oso. Zuek, ondo? Bai? Erki? Bueno, pues denak earki. Noiz izaten zea, oza, euskaldun berri bat, noiz da euskalduna bakarrik. Eski hori nik ez dakit, noiz da? Noiz uzten dio euskaldun berri batek euskaldun berri izateari. Eski, karo, nik ez dakit. Euskaldun berria beti izango da euskaldun berri, eta euskaldun zarra beti izango da euskaldun zar. Eta badakizu bera izan, agian bai, ez da, beti da nire izango da. Eta nire gainera zait importa. Baina zerbait zirkunstantziala, Sevillan edo Andaluzian jaio zara. Hori da. Ondorioz, euskaldun berria zara. Hori da, euskaldun berria eta Sevilla zarra. Zazpi urteko batek izan eik euskaldun zarra eta 40 urteko batek euskaldun berria. Adinarekin zer ikusirik ez dauka ez. Bueno, kontua da. Akingo duzue bere izen, zein den euskaldun berria, zein den euskaldun zarra, argazki batzuk ikusten baino ez. Argazki batzuk? Bi talde egingo ditugu, orain azalduko dizuet erronka, ujaten dugun bitartean, baina Reyes, aukeratu berdezu, ea zeinekin nahi ezun jolastu. Eta bestean horekin? Bestearekin, libre gatzen. Bai, lau. Hori da, bi naurka. Orduan, eske ja, Julen eta biok izan gara bikotea ja da. Orduan ja daukagu. Buru beron. Bai, telebistan. Guretzat ez, baina xoix batzuk eta atera genituen, Buru beron, bai? Bueno, zeinekin nahi jolastu. Julenekin baiezen, argi! Noski baiez! Gure txirriña! Esan nizun lagunduko nizula eta laguntzen ari. Orain denak laguna gara. Buru beron esandakoa guretzat ez, baina xoxak eta ematen zituzten. Gaur zer daukagu horrela... Gaur ba, ohorea jokoan. Oso importantea da. Bueno, kontuz, Reyes? Ohorea, ojo. Orduan, zer egingo dugu? Argazki batzuk ikusiko dituzue, hor pantailan. Eta asmatu behar duzue, zein den, bi horietako zein den, euskaldun berria, eta zein ez. Baina ez dira izketan edo hasiko? Argazki ikustarekin, aski. Hala, lehenengoa. Bai. 3, 2, 1... Sakatu! A ver, jazta! 3, 2, 1, sakatu! Formalidadekin. Bigarrena ja, hirugarrena. Orduan. Hirugarrena. Ez harrapatuko du lasai, saiakera gehiago ditugu. Bernardo Atxaga eta Nacho de Felipe ditugu hor. Guk uste dugu dela... Bernardo Atxaga! Bernardo Atxaga, euskaldun berria. Bai. Bale? Zuek zer diozue? Guk Nacho de Felipe. Andresan, gorotza. Bagoazen, Zazpilurratan, bostontza. Hori da, euskaldun berria Nacho de Felipe da. Beraz, zuek asmatu duzue. Euskaldun zarra? Esan dizuet euskaldun berria! Hostia. A ber, bigarren saiakera bat egingo dugu. Bigarren saiakera bat egingo dugu. Badirudi, hau oso erresa dela ez dugula harrapatzen, bale? Oso erresa da, bale? Venga, bigarren euskaldun berria, ez da? Bigarren argazkiak mesedez, eskerrik asko. Hortxe azkau, Juan Jose Ibarretxe eta Denis Itxaso. Eta 3, 2, bat sakatu esango dut, bai. Venga, a ber, 3, 2, bat, sakatu. Beraiek. Nola beraiek? Bai. Entzun dut, lasai, Reyes, rebote aukiko ez dut. Aurrera, zein da euskaldun berria. Berria. Orain galdera da zein da berria, karo. Berria. Berria, euskaldun berria, zein euskaldun berria. Ibarretxe. Ibarretxe euskaldun berria, zuek? Ibarretxe. Ibarretxe euskaldun berria. Eta emaitza da... Ibarretxe, bai! Biok asmatu. Bi bat. Dena den zuek, bi bat. Bi eta huts. A ber, hemen kontuak bat. Galderak egiten bali baditu, nahi dugu bestela. Bi eta huts. Ba, eskulinari netzi zuten eakutsi batzuk eta egiten. Zema geratu dira gara? Hirugarren saiakera bat ingo dugu. Aurrera, hurrengo argazkiak mesedez, hortxe hauzkagu. Itziar Atienza eta Itziar Ituño. 3, 2,
bat, sakatu! Itziar atienza, itziar ituño. Hemen kontatu zuen eta? Fijo. Baina... Euskaldun berria zein den? Hoixen, zein da Euskaldun berria? Euskaldun berria. Berria, Euskaldun berria, Euskaldun berria, Euskaldun berria. Zein da? Bueno, venga, azkar. Itziar atienza. Itziar atienza. Guk diogu itziar ituño. Eta emaitza da... Itziar ituño! Guk ez errez, baino... Ez, guk ira, ez, ongintza, zen Gabonetako burubero berezia. Ongintzan ematen zen elkarte batentzat. Pika, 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 ez dugu, asko, 5.000 euro. 5.000 euro. Ba, eskerrakan, zoze irabazizten. Sortarekin, mesedez? Ari gara Julenen abestia abesten. Pika, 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 baskulinari! Eta hor dauzkagu remarrazkiak, bai, hor txauzkagu. Juan Carlos Pérez eta Fermin Muguruza. 3, 2, 1, sakatu! Jode, nahi gara, nola? A ver, Julen. Fermin, jazta. Zuen kasuan? Bai, Fermin. Itziar atienza. Eta, badakizute zein den emaitza? Bai. Ba, ez dezute pentsatu honetan. Ez dezute pentsatu. Baina, biak dira Euskaldun berriak! Juan Carlos ere ez dezute pentsatu aukera honetan. Eta, Julen, errepasoa ingo dut. Puntuen... Bai, zenbak eta... Bai, favorez. Haize plazerra. Esango nuke... Lau eta huts. Lau eta huts? Bai, hori da, batzuek irabili!